Tarekeite osten niri, mesara joaten nintzen ni, lehenengo mesara bigarrenera. Zazpitertan da sortitertan edoten zan. Eta, bai, da, agoizeko entzun de etorten zan mesia, da nina torrenerako bigarren mesatik, zue bixetutuk ite osten. Neguen. Pentseu zemet urtean ondo arregele egintzen zan. Egun dokumentari bat, izin zan personia, tratablia, da entzuteko modukoa, da isilikotekoa. Isilikotekoa, baina norbera, bera ere guztetan jakon berbaitia. Bai, esan gurot, murmurazio bakoa. Bai, eta afaldu nahi esaten motozu be, ez egunuken kumplimenturik ezetako be, lotu egiten zan, normal, da hilko zan bezperan be, hemen txafalduguen tal bat ez nia. Da haize txarto pareu edo iakon, joan zanean etzera, giaue, mindeko eta txarto pareu, da gero gehiaue, esan zerikon. Bai, ona, kumplidu eta personia mesedeitekoa. Ona. Bai, etorte zanean, bueno, gero Pedro Maria Alkerrikoa bere lagun esan, eskolako lagun eta Alkerrin de... Aititegaz da, amo magaz, gure portalean barik esan noten. Ez hemen jo gehiago portalean banku betuk ingen du, da aitite biek, juntetan ziren bankuen, da aiti donen agorra zan. Aite errementarie? Justo, bai. Bai, eta agorra ukigun atzenian. Dorra portalera etorte zelango egotaldi egite zeitu zen kopla konto lehenakoak, da portalego banketan jesarrite. Zemete egote holango. Bai, isturi graziosoak zeitu zenarek. Bai, historiek onak. Bai. Ba, lehenakoa, ba... Ondo eroan begura telebizin horik esan egon. Da orduen, hau portalea zan, euskier darrastien dagoteko telebizinoa. Telebizinoa, bera zan telebizinoa. Goikoetxebarriko Fakundo, Juan, da zuk esan duzuen, zetu bai? Bai, zetu esan duzuen? Horre danak hemen otu zien. Gure portalean. Honben hasi iremeko barrio gehin. Uden, guztietan. Bai. Telebizinoa zan, kontu kontari. Bai. Zigarkaldua edo, zigarro edo... Zigarro egin de, zeus egin de, barre batzuk egin de, badaul geiketa joaren jakut ego bian. Kaldua. Bai, Juan da, Fakundo eta makina bat egot eta gero horrezte hurreko euskitera bat egintzen zen, han egoten da, barriak egiten, batzuk egiten, badak txeuz esan da, bakitu zelan bromia izten da, holan gotxo bromu utzian emote gendu. Telebista barik, hau zan, zelan dauen, geixorita hau, ez dakiz errau pasedo, txala... Hau zan. Bueno, eta nire amak esan dugun neguen Mikel egiteiola, zue biztu bera etorri orduko mezatik. Bai, Udebarrian, ikoak egoten zinean, oitik altzeo barri egoten zanean, lehenengo inuntzegaz, iko ganean egoteuen, jaten, da bertsoak kantatzen iko ganetik. Bai, itzue esan, itzue, ikoana itzue. Ikora. Da, iko ganetik bertsoak. Guztiak hau namaz, fresko, goizea lehenengo ordu. Bai, inuntzegaz. Da, baraurik, ikoa. Ba, ikoa ez da, niko gainean egiteko espezio. Ba, ikoa... Ja, eta gero osan, abadea, bai, abadean, etxuriripe eusu antzako ezigun nuki. Ze ugerriten joan zan, joaten zanean, prakatxik errakaz, toalla botata, haupa, eta zeuen, lehen hauko abadean etxurri gugi, sotana eta zera eta zan herrikoa. Sotaniak genduen zen, Bai, sotaniak. Lehen hauko zarrantzat, hori gogorra zan. Ze gaur, abade esanean, berbata normaliteuen eusokaz, bakizu, ikanda hau eta bestea normal. Gero, derrepentean, abadea, pum, kortia, sarrantzako, gaztiak normal, amamantzako eta, be hori, sotana barik ikustia, atzo nintzen zuokaz da, atzo ni Mikel, atzokoa, gero ninaz, bai, imposible zan, bai, be horrek, ja hizkuntza be aldatu. Eurentzako oso gogorra esan, tragede bainoen da ikustia, bai, hori abade batentzako. Ja, bai, hemen normala zan, berantzat. Hemen dinot, bai, jente eta atzako. gero lezaman, seminaritzan ibiltzanean, nire amama eta txatea lejarnekoan,
bere amama. Txatia. Atanazia. Sustikoa, bai. Eta joren kopletaldi bete igual etzaurrean. Eta berak etorte zanean esate guen. Gergorrite txatia batera dauz. Bai. Osa, bere esakeratzien hola. Bai. Eta gero zan zabala. Jentea eusu bantzako. Zarritan be, igual prisabarik egoten zan bera, igual irakurriten edo liburun bat, eta guzti joren, esamakagon jente, ospetsua orduen emeko haziena. Santi Iuriko, Jesus, Ola Guardia, Pedro Lagotzeko. Eta harri joaten ziren, igual Larrabeko mendira azpigarri baten. Eta berak emetik guzti guen da, esate guen, karretaldi beti tenua arekaz. Bai, biharre handoz. Harrek neuke konpontuko doaz. Eta arrasti guztian ite jori neurik azkartan, eta bata, joatezan astuaga zitzera, jateko rikin barik, eta bestiak azpigarri ebai barik.